Erakunde aurreratu batek argi bideratuta egon behar du. Bere produktuak eta zerbitzuak jasotzen dituztenengana, bai eta produktu eta zerbitzu horien hartzaile izan daitezkenengana ere. Erakunde aurreratu batek bezeroekiko harremanak zaindu beharko lituzke, eta efizientea izan behar luke bere jardueraren elementu guztietan. Baliokate hau, produktuak eta zerbitzuak diseinatzetik, garatu, merkaturatu eta ematetik hasi, eta beharrezkoa bada, banatu eta mantentzera arte doa. Horretarako, erakunde hornitzaile fidagarriak izan behar lituzke. Bezeroekiko harremanak nola kudeatzen ditugun. Horretarako, hau egin liteke. Bezeroen behar eta espektatibak ezagutu gure produktu zein zerbitzuen inguruan. Behar hauek esplizitu zein inplizituak izan daitezke, eta gaurkoak eta etorkizunekoak kontuan izan behar dira. Hori guztia, egungo bezero tipologien arabera, baina baita potentzialak ere. Banaketa ginez, ondokoak kontuan hartuz. Adin multzoak, genero ikuspegia, hizkuntza beharrak, kokapen geografikoa, erosketa motivazioa, eta abar. Erakundeko pertsonak bezeroekin harremanetan jarri, topaketak edo bilerak bultzatuz, teknologiak eskaintzen dizkigun aukerak baliatuta. Bezeroen eskabide, iradokizun, kexa edo laguntza eskaerei harin erantzun, eta horretarako behar diren barne informazio fluxuak garatu. Gure produktuekin eta zerbitzuekin duten gogo betetzea eta beharren eta espektatiben betetze maila ebaluatu, beharren arabera segmentatuta eta gure lehiakideekin alderatuta. Bezeroekin luzera begirako loturak ezarri zenbait baliotan oinarrituta. Konfiantza, zerbitzu berbea, berritzeko gaitasuna, datuen babesa eta abar. Bezeroekiko produktuak eta zerbitzuak nola diseinatu, garatu eta merkaturatzen ditugun. Horretarako hau egin liteke. Eskaintzen ditugun produktu edo zerbitzuek bezero tipologia guztien beharrei erantzun eta espektatibei erantzuten dietela bermatu. Gure eskaintzaren bilakaera bultzatu, produktu eta zerbitzu berriak diseinatuz edo gure jarduerak optimizatuz, zabalduz, simplifikatuz edo berriro diseinatuz adibidez. Edo eta pertsonalizatuz edo zerbitzu osagarriak gehituz. Bezeroak, erakunde hornitzaileak eta beste interes talde batzuk produktu edo zerbitzu berrien diseinuan eta garapenean inplikatu. Salmenta estrategiak eta bideak aztertu eta marketing planak egin. Gure produktuak eta zerbitzuak ezagutzera emateko, posizionatzeko eta saltzeko. Adibidez, zuzeneko salmenta, internet, merkataritza sarea, sare sozialak, publizitatea eta abar. Ebaluatu estrategien, planen, salmenta bideen eta merkataritza ekintzen inpaktua eta merkatuan dugun marka irudia. Gure produktuak nola produzitu eta banatzen ditugun eta zerbitzuak nola ematen ditugun. Horretarako hau egin liteke. Gure zerbitzuak emateko jarduerak planifikatu, ezarritako betekizunak eta helburuak betetzen direla bermatzeko. Lan metodoak diseinatu, produktuen eta zerbitzuen kalitatea bermatzeko. Metodologiak ezarri, zerbitzuak emateko prozesuen arintasuna areagotzeko. Estrategia teknologikoetan oinarritzeko aukera aztertuz. Eraldaketa digitala, automatizazioa eta abar adibidez. Tresna ekonomiko-finantzarioak erabili, produktu edota zerbitzuen kostuak zein diren jakiteko. Barne direla egiteari, logistikari, banaketari eta abar dagozkionak. Eta hala, erakundearen eraginkortasuna hobetzea bere prozesuetan. Eta oro bat, eraginkortasuna hobetzea maila globalean. Materialen inventarioak eta biltegiak efizientziaz kudeatu. Haien txandakatzea areagotuta, estoka murriztuta eta abar. Materialak, ekipamenduak eta instalazioak mantendu. Haien erabiltzaileak inplikatuz. Horiek hobeto ezagutzeko eta haiek hobeto aprobetxatzeko aukerak areagotu daitezen.
Produktuak edo zerbitzuak emateko, bezero bakoitzari egokitutako egitura logistikoa garatu. Zerbitzu integralak ezarri, saldu edo zerbitzua eskaini ondokoak eta gure produktuak edota zerbitzuak erabiltzen laguntzekoak. Hornitzaileekiko harremanak nola kudeatzen ditugun. Horretarako, hau egin liteke. Funtsezkoak diren prozesuak edo jarduerak identifikatu. Bai eta kanpora atera genitzakeenak ere. Gaur egun eta etorkizunean izango ditugun hornitzaile beharrak identifikatzeko. Prozesu edo metodo egituratuak zehaztu, erosketak kudeatzeko, hornitzaileak hautatzeko eta hauen jarraipena egiteko. Hornitzailei era egituratuan helarazi zer behar eta espektatiba ditugun. Gure helburu estrategiko eta politika garrantzitsuen partaide izan daitezen. Adibidez, kalitatea, segurtasuna, ingurumena, genero berdintasuna, hizkuntza irizpideak eta gobernantzari buruzkoak besteak beste. Gure erakunde hornitzaileek zer indargune, gaitasun eta potentzialtasun dituzten jakin, eta horiei laguntza, bultzada eta babesa eman, gara daitezen eta kudeak eta aurreratua izan dezaten. Eta horrela, beren lehiakortasuna hobetu dezaten, eta gure helburuak lortzen laguntzeko gauza izan daitezen. Estrategiak garatu, harremana luzera begira mantentzeko, gardentasunean, elkarlanean eta konfiantzan oinarrituta. Ebaluatu modu egituratuan, erakunde hornitzaileekiko harremanean beharrak eta espektatibak nola bete diren, eta hauen errendimendua nolakoa izan den.